Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi eta ongetorri urriaren 4ko saiora. Gaurkoan atzo gertatutako bi ekitaldi izango ditugu mintzagai. Alde batetik elkarrizketan gaur bakarra izango dugulako, urriaren 17an ospatuko den pobreziaren kontrako nazioarteko eguna dela eta atzo Iruña hirian hasitako jardunaldi ziklo bat izango da gure protagonista. Horretarako Gara González, Nafarroako pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako saretik etorriko da, idazkaria da, ezagutzen duzue hemen behin baino gehiagotan egon delako, eta jarduera guztiak aurkeztuko dizkigu. Ondoren jarraian artearen ibilbidea izango dugu. Atzo Mendillorriko Zibiboxean Jorge Oteiza artistari omenaldia egin zion ikuskizuna eskainiko dizuegu. Baina guzti hori baino lehen gogoratu gaur osteguna denez parlamentariak izango ditugula. Edo haien iritziak hobe esan da. Astero gai bat proposatzen diegu, 3 galdera gai konkretu baten inguruan eta beraiek ze nolako jarrera duten edo iritzia haien taldea horren inguruan azaltzen digute. Hasi gaitezen orduan gaurko saioarekin. Mila 1934 urtean hasiko gara. Urte horretan Belgikan sagaio zikloniko batek uholde bat eragin zuen Zuin ubidea sortuz. Kanal honek Bruja Siria ipar itsasoarekin lotzen du. Orain Madrilera joango gara. 1981an Madrilen Antartika kontinentea bakea eta zientziarako natura erreserba izendatzen zuen akordioa sinatu zen. Guazen gaurko titularrekin. Udalak Smart Iruña Lab programa abiatu du Smart City kontzeptuko teknologia berriak eta irtenbideak probatzeko. Beti ere bizi kalitatea eta garapen ekonomiko eta soziala hobetze aldera. Beren ideiak edo proposamenak hiri laborategi berri honetan probatu nahi dituzten ekintzaile edota enpresek aukera dute proposamenak aurkeztu ditzazkete, 5 proiektu hautatuko dira eta dagoeneko epea irekita dago. Emakumeak eta klima aldaketa Nafarroa 2018 deritzon topaketak arintze eta egokitze politika berrietan emakumeek duten zeregin aktiboan sakonduko du. Ekitaldian parte hartzeko inskribaketa epea irekita dago eta urriaren 10ean itxiko da. Bihar ostiralarekin Aitor Etxebarria Esenbleren zuzeneko musikak Gernikaren bombardaketaren 80. urteurrenari buruzko dokumentalaren emanaldia lagunduko du. Hitzordua arratsaldeko 8etan izango da Iturramako Zibiboxean. Sarrerak 6 euro balio du. Salvador Carrascosa anestesiologoak medikuntzako jardunbide egokien Sánchez Nikolai saria jaso du. Gobernuak erdialdean 4 parke eoliko sortzea ontzat eman du. 30 haize sorgailuetarako lekua izango da. Elizak inmatrikulatutako higiezinen zerrenda argitaratzea eskatu dio gobernuak Espainiari. Guazen gaurko egunkarietako azalekin, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, Rodrigo Rato espetxera joango da Gorenak bere kondena baieztatu eta gero. Azaleko argazkiak aste honetan Txantrean gertatutako auto harrapaketari egiten dio erreferentzia. Oinezkoen pasabide hori ageri da eta. Titular honek laguntzen du irudia.
Poliziak harrapaketa hilgarriaren pasabidea arautzen du. Diario de Notiziasen txanda. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Nafarroak 113 milioiak inbertitzeko PSOE-ri ardura eskatzen dio. Diario de Notiziaseko argazkiak Labriteko pasarela erakusten du, Labriteko pasabideak itxita jarraituko du bere erresistentziak sortzen dituen zalantzak direla eta izenburupean. Hori Nafarroari dagokionez eta Nafarro mailatik Euskal Herria mailara pasako gara egungariaren bitartez. Lerroburu nagusi hau ipini dute. AHTA eraikitzeko obrek 9 langileen heriotza eragin dute dagoeneko. Bestalde Lasa eta Zabalaren desagerpenen 35. urteurrena gertu dela eta atzo Tolosan gaiaren inguruko mahai inguru bat burutu zen eta azaleko irudian ekitaldiaren momentu bat ageri da. Alboan izenburuak hurrengoa dio. Pili Zabala, 2. Gerra zikina gobernuaren erabakia izan zela esan adit lozak. Hedabide Euskaldunak, lehendabizi berri egunkaria. Goian infografia bat ageri da eta izenburuak hurrengoa dio. Batzeko borrokak Baionatik Arantzazura. Beherago azaleko 2. irudian Bilboko Arte Ederren Museoa agertzen da Arte Ederren alfabetoa izenburupean. Ondoan ezkerrean zutabe batean bilduta gainontzeko edukiak agertzen dira eta lehendabizikoak hurrengoa dio. Madrilgo gobernuaren ordezkari gisa ez hitz egiteko eskatu dio Laukoak Txibiteri. Horren azpian ia 21.000 etxe bizitza daude 2 urtez baino gehiagoz hutsik Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Beherago kirolari dagokionez, Dani Garzia Atletikeko jokalariaren esaldi bat jarri dute. Baloiarekin ondo jokatzea da gaitzena, pazientzia behar da. Azpian ekologistek fiskaltzara eraman dute Aralarko 2. pistaren obra. Eta bukatzeko izkinean, 20 film labur arituko dira Leian Lekeitioko zine bileran, bihartik aurrera. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko webgunea. Goian ezkerrean, maila basueneko administrazioko langileei baldintzak hobetzea adostu dute. Eskuinean, adinduentzako zentro berria du Berriozarrek. Beherago ezkerrera bueltatuz, poliziek lege bat gero eta gertuago dute. Eta amaitzeko, emakume bat harrapatu dute Ermitagainan. Guazen gaurko eta aste honetako agendarekin. Igandera arte Gaztelu plazan Antzinako eta 2. eskuko liburuaren 38. azoka eskainiko da, goizetan eta arratsaldetan. Gaur arratsaldeko 6etan, umeendako ekitaldia Nafarroako liburutegian. Ipuin kontalaria gazteleraz, bienvenidos a los cuentos izenburupean. Sarrera librea da. Ordu bat geroago arratsaldeko 7etan, literaturarekin zerikusia daukan beste ekitaldi bat Katakraken. Euskal aluzinazio bat deritzon liburua aurkeztu egingo da eta sarrera librea da. Gaurtik igandera arte Nafarroa Arenan Outlet Navarra Motor Show deritzen ekitaldia ospatuko dute, doakoa. Gaur ere, larunbatera arte Zentral Cafe Antzokian Beltza Weekend jaialdia gauzatuko da. 3 egunetarako sarrerak 30 euro balio du. Bukatzeko larunbatean goizeko eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean antzerki bat euskeraz garaikide zikloaren barne. Ametsetan izenburua du obrak eta sarrerak 3 euro balio du. Goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira, zeruan laino gutxikin edo oskarbi egongo da, norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, eguerditik aurrera hego-ekialdetik finkatuko da eta egunaren bukaeran indarra hartuko du. Temperatura gutxi edo nahiko igoko dira.
Ostiral goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira. Zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Hego osagaiko haize ahul bizi ibiliko da, temperatura gutxi igoko da. Egin dezagun aurrera Iruña herriko berriekin. Lehenengo Noain herrira joango gara. Eta Noaini dagokionez, bihar eta larun batean, aste honetan, txakurrei amorruaren kontrako txertoa ipintzeko hitzordua izango da. Elortzibarren izango da, mikrotxipa ere jarriko zaie horretaz gain. Derrigorrezkoa da 4 hilabetetik gorako txakur edo animali guztientzat. Eta honetaz gain, larun batetik urriaren 11 bitarte, herriko polikiroldegian 2002 urtea baino lehen jaiotako hiritarrek udaleko aurrekontuen baitan hautatu diren 3 proiektuen artean bozketa egiteko aukera izango dute. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu dezakete. Holtzako zendearen txanda. Izuko jaiak gertu daude, bihar hasiko dira eta arratsaldeko 7:30 ohikoa den txupinazoak hasiera emango die eta jarraian aurrendako jokuak eskainiko dira. Egitaragua ekintza ugari ditu, herri kirolak, afariak, musika eta zezen-suzkoa, besteak beste. Hurbilago edo gertuago dagoen beste ospakizun bat Eguberriak dira. Horregatik, urriaren 9an epe honen Eguberrien eta Olentzeroren inguruko bilera bat egingo da Holtzako zendean, arratsaldeko 7etan izango da udaletxean. Irekita egongo da nahi duen guztientzat. Amaitzeko Iruñeko albisteak. Iruñean aldaketa klimatikoari buruzko 10 lorategi iragankor edo galkor ipini nahi dira eta udaletik Iruñerriko ikastetxeek proposamenak egitera animatzen dituzte. Ekimena Naturart deritzon proiektuaren barne kokatuko da. Aurten lehendabiziko edizioa ospatu zen, arrakasta handiarekin gainera, eta gaia unibertsoa izan zen. Eskolek urriaren 15-tik 31 bitarte aukera izango dute ideiak aurkezteko. Iruñarekin jarraituz, Iruñeko udalak 60 espazio bilatzen ditu hirian gazteendako informazioa zabaltzeko. Ideia hezkuntza zentro, ikasle etxe eta elkarteen bidez egitea da. Korrespontsalien programaren edizio berrirako da eta ekimena hartu nahi dituzten lekuak behar dira. Interesa duten zentroek honela inskribatzeko aukera daukate dagoeneko urriaren 15 arte. Albiste gehiago Iruñean. Hiri gerentziak Erorien monumentuko ingurunearekin zer egin erabakitzeko ideien lehiaketa baten deialdia onartu egin du. Aukeratutako proposamenek 25.000 euro jasoko dituzte egindako proposamen hoien gainean lan egiteko. Onartu den beste gai bat Sanduzelai auzoan konpostajeko 2 puntu jartzeko deklarazio bat da. Albiste gehiago. Txosten batek egiten den bigarrenak Labriteko pasarelaren erresistentzia zalantzan jartzen du eta eraikitzerakoan udaleko dokumentuek jasotzen edo biltzen duten irizpideak ez zirela bete ohartarazten du. Pasabidea hortaz itxita mantenduko da konpondu beharreko erari buruzko erabaki bat hartu arte. Gu alderdi bezala, printzipioz ados gaude halako komisio edo batzordea sortzea Juan Carlos lehenbizikoari ikertzeko. Ze irudituko zaigu orain baik proposatu izan du eta hortxe gaude beste taldeekin lanean, hauek komentzitu nahian, zeren batzutan ausartak diren ideiak ez dira ongi ikusten edo beldur dira eta hainbat aritzaki jartzen dituzte aurrera ereman izateko. Lehenik eta behin jarri izan zuten aritzakia izan zen hemen kompetentziarik ez ditugula
hori ez da egia, reglamenduaren arabera hemen edozein gauza iker dezakegu, eta gainera balioan jarri behar ditugu Nafarroako erakundeak. Gainera, guk uste dugu erakunde guztiek, baina baita Nafarroako parlamentuak ere baduela estatu mailan dauden gainontzeko erakundeak berdintasunez begiratzeko beharra, eta gainera hori da egunero defendatzen ari garena gure autogobernua defendatzen dugunean. Baina bestalde, gero jartzen zen bigarren aitzakia zen, kongresuan zegoela helegite bat aurkeztua mailaren aurrean, proposamen hura egin izan zutenean, atzera bota izan zutelako PSOE, PP eta Ciudadanosek. Guk esaten genuen, ez zirela batera ezinak, hemen has genitzazkela tramiteak gero kongresuan ebazten zuten bitartean, gainera bagenekien gero frogatu izan den moduan, kongresuan ezetz esango zutela. Eta gainera oso garrantzitsua da, hemen Nafarroan batzorde hau aurrera atera izatea, ateratzeko aukera izatea, balioan jartzeko ere laukotearen indarra eta PSN-ren botoa beharrezkoa ez denean, hau da, erregimenaren botoa beharrezkoa ez denean, zenbateraino aldaketak sakonagok izan daitezke. Orain ikusi beharko dugu, behin aitzaki guztiak bertan bera geratuta, ea posible den, eta berez, oraintxe bertan, hau amaitu bezain laster, pasako diet proposamen zehatza gainontzeko alderdiei, eta behintzat eztabaidatuko dela jakin badakigu zenbaten laguntza izango dugu, jada. Halako proposamena Madrilen ere aurkeztu zen. Madrilen etzen atrera, zeren PP aldetik, baita ere PSOE aldetik eta baita ere Ciudadanos aldetik, ez dut eman aukerarik halako batzorde bat sortzeko Madrilen. Beraz, gu izaten aldugu hemen Nafarroan aukera halako batzorde bat sortzeko, ikertzeko erregearen, ohiko erregearen ekintzak, bere garaian eginak, eta ustez irregularrak edo delituak direnak, eta guk uste dugu hemen Nafarroan bertan egiten aldela ikertzeko lanoi eta informazioi jasotzea egia ezagutzeko eta zer gertatu den urteoketan erregearekin eta erregearen ekintzekin. Eta jendea ere, jendeari edo herritarrei ere zabaltzea. Nafarrotik, Nafarroko herritarrei eta ere estatu mailan ere estatu mailako herritarrei. Ardura ikaragarria daukagu, zeren esan bezala gure erakundeak defendatu behar ditugu eta gure autogobernua, baino are gehiago hemen egin daitekenean, hemen eta orain beste tokitan egin ezin daitekena. Eta lurralde bakarra baldin bagara nun PSOE-ren botoa beharrez dugun, balioan jarri behar dugu eta egin beharrekoak egin. Ez kongresuan, ez beste erkidego eta komunitateetan ezin duten ez egin, hemen egiteko derrigortuak gaude, azken finean ez baita bakarrik nafartar hiritarron interesi begira, baizik eta baita estatu mailan gainontzeko hiritarrekiko. Ezin dugu egun impunitatez jokatu eta bestaldera begiratu edozein boterek eta berdindu nor den erregea bera bada ere, ezin dugu bestaldera begiratu ustelkeria dagoenean eta karguaz baliatuz euren helburu pertsonal eta ekonomikoei edo ekonomikoetan bakarrik begiratu izan dutenean. Orduan, badugu egia jakiteko eskubidea eta hemen iker daiteke. Baina badago ardura bat gehiago oraindik ere kontutan hartu izan ez dena eta beste inun kontutan hartu izan ez dena. Ez da bakarrik ustelkeria eta ikertzea eta egia jakiteko eskubidea defendatzea. Baizik eta badirudi konstituzio honekin erregea blindatuta dagoela, erregetza, koroa blindatuta dagoela, ezin dela ez da erreferendum bat egin, ez bakarrik Kataluniako lurraldetasunari begira, baizik eta
ez da errepublika edo monarkiaren arteko erreferenduma ala diolako konstituzioa. Eta konstituzio horrek ere esaten du bere artikuluan erregea inbiolablea dela eta ez duela legearen aurrean erantzunkizunik. Hori ezin da onartu demokrazia batean guztiok erantzunkizunak eta berdinak izan behar gara legearen aurrean, baina are gehiago, eskubide hori eskaintzen zaio gorten aurrean konstituzioa zin egiten duenean. Eta segertatzen da aurreko erregearekin, ez zuela inoiz konstituzioa zin egin, berak egin izan zuena izan zen mugimendu nazionala eta Frankoren printzipioak zin egin. Eta normalean, zuzenbidean ezin dira gauzak bitan zin egin, eta orduan bide hau eraman genezakeen auzitegi konstituzionaleraino galdetzeko ea konstituzioa juratu edo zin egin ez duen errege batek balio daiteken konstituzioak ezartzen duen privilegioetaz. Egia da, deno dakigu, legez erregearen erakundea uki ezina dela, ez? Baina, ze ondorioak? Ondorioak, guk edo herritarrak badutela eskubidea egia jakiteko, eta batez ere erakundeari buruz solasteko edo bederen kuestionatzeko, eta batez ere balore republikanoak herritarren artean zabaltzeko. Ziur aski eta jakin badakigu oztopo ikaragarriak izango ditugula. Juridikoak, lehendabizikoa, ziur aski parlamentuko letraduen eskuz, batez ere letradu nagusiaren eskuz. Orain berri izendatu izan duen letradua Nafarroako parlamentuko presidentea. Eta aldatzen ez de bitartean, ziur aski egingo ditu informe juridikoak esanez ez dela posible. Baina badugu elegitea aurkezteko aukera eta zergaitik ez konstituzionaleraino eramateko aukera. Nik uste dut egin behar dela posible dugun guztia eta oztopo guztien gainetik zerbait burutu behar denean eta demokratikoa eta batez ere beharrezkoa denean egin behar dela. Eta, askok esan izan dute hau okurrentzia bat dela, nik galdetuko nioke Kataluniako egia ere bertan egiten ari dena okurrentzia bat denala ez. Nik uste dut egungo 78ko erregimena ez dela ia sustengatzen, erroa berdina dela, bai Katalunian gertatzen dela, bai pentsionistekin gertatzen dena, bai monarkia eta republikarekin gertatzen dena, azken finean bada konstituzio honekin demokrazia ez dela bermatzen, eta guztiok egin behar dugu toki batetik eta bestetik tira eta erregimen hau behintzat irauli eta gauzak aldatu guztion hobeberako. Astelenean urriak bat ospatu genuen helduen eguna eta honekin batera pentsionisten aldarrikapena pentsio duinen batzuen alde. Lehenik eta behin esan beharra dago gure helduek eramaten ari duten borroka, gure begirune osoa merezi dutela, bere bizitza osoan borrokatu izan dutela gure eskubideengatik eta orain ere jarraitu egiten dute ez bakarrik euren pentsio duinengatik borrokatzen baizik eta etorkizuneko pentsioengatik, hau da gure eskubideengatik. Beraz, lehenik eta behin eskerrik asko eta lan ministrarekin elkartu zirenean honek esan zien gezurra esatea izango litzatekela, esatea posible dela 1.080 euroko pentsio bat jasotzea. Ez dela posible eta beraz, badirudi egun hauetan, garai hauetan, egia esatea, zilegia dela eta berdin dio ez dagoen atzetin, baino ezin ditugu aitzakirik onartu behar. Zeren, ezin dela edo posible ez dela esaten duenean, ere gezurra esaten ari da. Zen borondate politikoa dago horren atzean, lehentasun politikoak, eta honen aurrean esan behar dena da manten daitezkela
pentsioak bestelako politika ekonomikoak egin, ez hau da bestelako fiskalitate batekin, eta zainbeste diru eskainiz bankuei ez bakarrik erreskateengatik. Egin izan ditugun erreskate guztien ondorioz 60.000 milioi euro galdu izan ditugulako, baizik eta baita egun, baita Nafarroako aurrekontuetan ere, nola estatu mailan, diru publiko ikaragarria ematen da pentsio pribatuei, hau da, dedukzioak eskainiz, bankuentzat azken finean modu zuzen batez, nun esate dizute ez duzunez posible izango pentsio publiko bat, orduan eros ezazu zure etorkizuneko pentsioa. Gezurra da hori ere, eta diru publiko asko joaten da hortik. Baina ze esanik ez zorra ordaintzeari ematen zaion lehentasunari. Duela gutxi Nafarroako parlamentutik saiatu izan ginen Konstituzioko 50. artikuloa moldatzen, eskatu nahi genion Kongresuari artikulu hori aldatzeko, zergatik? Zeren nahi genuen duinak izan zitezela Konstituzioan bertan blindatu ahal izatea, baina zer gertatzen da, justo artikulu hori beste hainbat eskubide sozialekin batera eraldatzeak suposatzen duela erreforma ez ohikoa beharko genituzke iaia ganbarak Madrilgoak disolbatu, erreferendum bat egin, ezinezkoa hori da, baina hori bai, Konstituzioa aldatu izan zutenean, 155. artikulua PSOE eta PP artean, orduan bai, posible izan zen esateko bankuei lehenik eta behin ordaindu behar zaiela eta gerokoak gero oinarrizko eskubideak. Orduan esan bezala, bada borondate politiko kontua, jakin behar da eta jendeak jakin behar du nola PSOE eta PP kontu ekonomikoetan berdin jokatzen duten, eta beraz gauza bera direnez gero ez gaitzatela engainatu hitz politekin edo bestelako keinuekin.